Andrea kantza. Aste bada, ez eta pilotalekoaren irudirik ikusi ez. Arratsaldeon Euskal Etxeberriko udal pilotalekutik, arratsaldeon pilotazale eta ongi etorri ados pilotaren binakako txapelketa nagusiaren 3. jardunaldiko 2 partida hartuko dituen jaialdira. Etxeberrin abenduaren 26a jai dute, San Estebanak ospatzen dituzte hemen eta jai horren karietara antolatu du ados pilotak Etxeberriko udalarekin batera gaurko pilota jaialdi hau. Eta bertako jaialdia osatuko duten 2 partidak zeintzuk diren aurkeztuko dizkizuet lehenik. Lehendabizikoan, bete-betean, sartu aurretik lehendabizikoan Gorriz ariko dira Naroa Etxekolonea eta Ane Mendiburu, eta Urdinez, Ainhoa Ruiz de Infantek eta Leire Galeanok egingo diote aurre. Esan beharra dago, Etxekoloniaren eta Mendibururen lehen partida izango dela Infantek eta Leire Galeanok, 2. partida izango duten bitartean, eta 2 bikoteak bat ere punturik gabe dira. Lehengo astean duela aste terdi hobesan da. Abenduaren 16an Latasan jokatu zuten Ruiz de Infantek eta Leire Galeanok, eta 22 eta 20 oso gutxigatik galtzea egokitu zitzaien azkenean, eta gaurkoan garaipena lortzeko prest etorri dira. Eta garaipena lortzeko itxaropenarekin etorri dira. Ona Etxeberrira, hortxe dira 4 pilotariak jendaurreko aurkezpenerako prest. Gorriz esan bezala Naroa Etxekolonea eta Ane Mendiburu Nafarrak, Urdinez, Ainhoa Ruiz de Infante Bizkaitarra eta Leire Galeano Gipuzkoarra. Epaile lanetan ados pilotaren izenean ariko da Jose Aldaregia. Lehendabiziko sakea okerrezpan dago Gorriei egokitu zaie, Leon Castilloa Gorri erori baita, eta beraz Naroa Etxekolonea 26 urteko Zubietarrak emango dio partidari hasiera. Ane Mendiburu 18 urteko Uarte Arradulagun eta aurkariak 22 urteko Ainhoa Ruiz de Infante Otxandiarra eta 16 urteko Leire Galeano Antzuolarra dituzte. Leire da txapelketan 2. pilotaririk gazteena Goiuri Zabaletaren atzetik. Eta tira, hasierako aurkezpen lanak egin da, bete-betean partidan sartzera gatozen. Lehendabiziko tantoa jokoan jarri baitu Naroa Etxekoloneak bere sakearen bitartez. Galeano ezkerrez, Antxer dira, atzera Mendiburuk, Galeano ere atzera, irutik aztertu zaio, baina eskumaz jaso Mendiburuk, zabaldu Antxer dira Ruiz de Infantek, ongi moldatu da hor Etxekolonea, ezkerraz berriz ere Galeanok atzera. Botiboleaz Mendiburuk pilota zaila ekarri du, Ainhoa Ruiz de Infantek botez atzera. Lauterditik txoste eginda ongi bueltatu Mendiburuk, Galeanok berriz ere ezkerrez atzera. Lauterditik Mendiburu, luze, Lauterditik, toki berera Lauterdira, ongi Galeano atzera, gero Etxekoloneak berriz ere Galeano sortuko da jokoan. Zabalera iregitakoa, Etxekoloneak bildu, Ruiz de Infantek moztu, gero Mendiburuk atzera, Lauterditik ezkerrez Galeano. Mendibururi gainera etorri zaio pilota, baina moldatu da, eramateko. Irutik atzera Ruiz de Infantek, Iruterditik ere atzera, albait duzen pilota ibili nahian Mendiburuk. Antxer dira Galeanok eta Etxekoloneak ere bai txokora Ruiz de Infantek. Horrengoan Ainhoak Leireri sardadin eskatu dio eta Antzuolarrak pilota atzeratu. Antxer dira ireki Mendiburuk, horrengoan atzera Nafarrak berak. Etxekolonea moztu
txostaren bila, ongi jaso Ruiz de Infantek atzera eta pixka bat zabalerantz. Etxe koloniak ongi moldatu da Galeano, bat eterditik Mendiburu katzera, tanto luzea. Ikusten ari garena arratsaldeko lehendabiziko hau, eta berotzeko etzaile bat ere gaizki etorriko. Hor joan giroa, Otxamarra baita hemen Etxebarrin. Galeanok gozatu gabeko pilota, Mendiburuk iterditik esku-eskuan jarri dio pilota. Ruiz de Infanteri honek atzera airez sartu da azkenean. Ruiz de Infante Mendibururi pilota txarrak entzearen, baina ez du asmatu. Lehendabiziko tantoa, urdinek egine atzean, 2 minutu eta 37 segundoko iraupena izan du tantoak, tanto luzea ikusi dugu eta azkenean Ruiz de Infantek eta Galeanok lortu dute. Eta kontuan izan dezagun, tantoak hain luzeak baldin badira, partida asko luza eta gogor daitekela. Atzean egindako tantotzat hartuko diogu hau Ruiz de Infanteri naiz eta gero airez. Etxe kolonea sartu denean, pilota txar bat, hane Mendibururi kentzearen berak beko koltsoira bidali. Bigarren tantoa jokoan, Mendiburuk erantzun, Ruiz de Infantek moztu, altxa, etxe koloneak berriz ere arrotxa damar moztu. Ruiz de Infantek oraingoan eraman Galeano kantxa erdira eta berriz ere jaisten saiatu da etxe kolonea eta berak galdu du pilota azkenean. Bigarren tantoa urdinentzat, 2 eta huts markagailuan eta orain arteko biak etxe kolonea galdu ditu. Lehendabizikoa hane Mendibururi pilota txar bat kentzearen sartu den hori eta bigarren hau irekitzen saiatu den pilota batean txapazpidea bidalita. Pilota azkenean 3. jokoan, sake baztertua eta gaiztoa Otxandiokoak atera duena. Atzera Galeanok, Ruiz de Infante sartuko da berriz ere jokoan, bitartitik atzera. Hiru tartitik Galeano, atzera. Ezkerrez eta ezkerparetarantz ekarri du, baina ongi moldatu da pilota jasotzeko. Mendiburu, berriz ere Mendiburu kaskatuta. Herria sartu eta atzera. Ongi Galeano, etxe koloneak aukerako pilota atzera. Ruiz de Infantek keinu eta gero Galeanok atzera. Ezkerparetara ekarri, luze Mendiburuk. Kanpora joan zaio, baina oso berandu adierazi du. Eta hori kanpoan izan dela epaileak. Halere, bat ere zalantza izpirik. Etzenez, 3. Urdinentzat 3 eta huts Ainhoa Ruiz de Infante eta Leire Galeano aurretik. Sakera, Otxandiarra. Eragin eta luze. Bost eterditik ongi erantzun dio Zabalak Galeanok atzera. Eterditik pilota luzatu guran. Mendiburu, oraingoan jaitsi. Ruiz de Infantek atzera. Ezkerparetarantz bildu eta azkenean ezkerrez sartu behar izan du hor Mendiburu, oraingoan Zabalera. Otxandioko pilotariak, jaso etxe koloneak, txokoan dejada, iritsi eginda eta beste dejada bat txokoan etxe koloneak eta baita ostean Ruiz de Infantek ere laugarrena beraz. Urdinentzat, dejadaz, Ruiz de Infantek egindako lehendabiziko tantoa izan da uxeatzean, beste bat ere egin du partida den hasieran eta uxe egindako bigarrena, 4 eta huts aurretik Ruiz de Infante eta Galeano. Sakera, Otxandiarra sake hona atera du, 6tik ongi erantzun dio. Mendiburuk txokora moztu, Ruiz de Infantek bildu. Etxe koloniak eta berriz ere zuloa zegoen tokira pilota bidali. Eta tantoa eskuratu du, 5. Zan da huxe urdinentzat, 5 eta huts.
Eta momentuz nagusi dira, Ainoa eta Leire markagailuan. Oartuko zineten, bitxikeria gisa Ane Mendiburu Irati Zabalaren elastikoarekin ari dela eta ez berearekin. Etxean aztu du eta hemen antolatzaileek bazuten Irati Zabalaren elastikoa eta kolore gorriko izaki arekin jokatzen ari da Ane Mendiburu, tarteka horrelako nasteak ere izaten dira eta ez da deus ere pasatzen horrelakoak jazotzen direnean pilota onan zitorri da, baina zenean bultzatuko dute nola edo bala kantxara bat eta bost, tantoa gorriek egin dute eta zuzenean hortxe doaz Jose Aldaregia epailearen saskira material berri bat ateratzeko intentzioarekin. Bat eta bost, sakearekin nola moldatzen diren. Horrengoan Naroa Etxekolonia eta Ane Mendiburu, sakeak Etxekoloniak atera behar ditu noski, baina tira, material berria markagailuan abantaila markagailuan dagoen desabantaila hori murrizteko erabil daiteken sakera Naroa Etxekolonia botea ereagin eta kantxar dira luze bosteterditik ezkerrez ongi etantzun dio sakeari Leire Galeano, kantxarditik bildu Mendiburu, horrengoan aukera Etxekoloniak eta Zabalera berriz ere moztu Arroxamar Ruiz de Infante, horrengoan ezkerrez Zabal aldetik, kantxaren erdi aldera Galeanok, motiboleaz jaso Mendiburuk eta gero txokoan dejada egiteko abagunea ikusi du Ainoa Ruiz de Infantek eta ez du aukera galdu nahi izan, 6garrena Urdinentzat 6 eta 1 eta berriz ere okerrotzanago Urdinen lehengo pilota ateratzea erabaki dute Ainoak eta Leirek. Sakera dator, Otxandioko pilotari orain arte bera da tanto gehien egin duena jadazti eta atzen eta moztuta bana lau orotara, sakea luze 6 eta 3 laurdenetik, doi jaso Mendiburu, dejada Zabalera Ruiz de Infante, gorengoan sotamanoz bitardira, ongi moldatu da Mendiburu, atzera irutik, lautardiraino Leire Galeanok Mendiburu kongi ekarri, gero irutarditik Zabalerantz Galeanok, atzera Mendiburu, Galeano berriz ere lau eta laurdenetik atzera Etxekoloneak, autarditik ekarri Galeanok, Zabalera Zabalak jaso Galeanok atzera berriz ere Etxekoloneak ongi Galeano ezkerparetara bildu gainera Mendiburu, kantxar dira Ruiz Infantek aukerako pilota txokoan dejada nik uste hor eskua jasota barkamena eskatu nahi izan duela Ainoak, baina suertez edo gurata egindakoa izan bada ere, tantoak berdin balio du, 7 eta 1 dejadaz egindako zatapuntetuko diogu hau, nahiz eta behar bada eskuarekin egin duen keinuaren ondorioz suertez egindakoa izan dela aurkariei eta ikusleei adierazi 7 eta 1 sakera dator berriz ere lastarkalditxoan Ainoa Ruiz de Infante botea eragin eta atera du sakea ezkerparetarantz bildua txostegin baina jaso bosteterditik Ane Mendiburuk berriz ere moztu Ruiz de Infantek irutarditik ongi Mendiburu pero atzera bideratu nahi jokoa Galeanok berriz ere Leire sartuko da jokoan atzera baina oraingoan kantxar dira gainera etorri zaiola esango nuke Mendibururi baina moldatu da bitarditik luze pilota ibili nahian Galeano baita Mendiburu ere lautik Galeano Mendiburu ere atzera kantxardian da jokoa Etxekoloneak
Ez dakit hor zer egin nahi izan duen, dejada egiteko asmoa zuela esango nuke, baina azkenean gainera etorri zaiola eta horren ondorioz txaparen azpialdera joan zaiola pilota hori 8-1 Azpikantoren aldea markagailuan urdinentzat. Eta gorriek partida etetea erabaki dute. Atxeden setera etorrita. Orain artean jokoan oso nagusi dira Ainhoa Ruiz Infante eta Leire Galeano, beraz urdinen joko bolada onari amaiera ematea izango dute xede. Etenaldi taktikoa eskatuta Anek eta Naroak. Ea zer nola moldatzen diren, ikus dezakezuenez Ainhoak eta Leire kostutako bikoteari Botilleroa urreratu zaie aurkia, Xemari Galeano dute. Botillero Leiren aita hain justu ere. Eta hortxe ikusten ditugu lau pilotariak elkarrekiko komunikazioan bikotean elkarrongi hartzea ezinbestekoa da eta akaso hori pasa izan zitzaiela uste du Josemari Galeano, lehengoan Ainhoak eta Leirek lehenbizikoz jokatu dituzten batera eta hori izan ziteken hori izango zen behar bada galtzea eragintziena bikotean inoiz elkar jokatu eta elkarrekin entrenatu gabe horik beti zailago izateta baina tira gaurko bigarren partida dute eta maila polita emanez hasi dira markagailuan horretik eta markagailuan ezetik jokoan ere nagusi dira Bizkaitarra eta Gipuzkoarra beste tanto bat jokoan amargarrena dagoeneko Etxe Kolonia bitarditik pilota jaisten saiatu da baina txapazpira joan zaio 9-1 eta ikusten ari garenez tanto amaitzeko aukera duen bakoitzean sartzea erabaki du orain arte aukera izan duen guztietan Naroa Etxe Koloniak eta 3 pilota galdu ditu dagoeneko bata dejada egitera joandakoa oraingoan pilota jaitsi nahi izan eta azkenean koltsoira joan zaio eta abantaia zabalagoa eta handiagoa urdinen alde 9-1 markagailuan eta beste kitze bat jokoan Lauterditik Mendiburuk bueltatu, txokoan dejada egin nahi izan du hor Ainhoa Ruiz Infantek eta txapazpira bigarri du pilota bigarren tantoa gorrientzat 2-9 eta berriz ere lehen egin duten legez adoaz epaileak duen hotzarara lehengo materiala ez bada beste pilota bat ateratzera eta boteak eragiten pilotei boteak eragiten nahi zaizkiela ikusita esango nukeu erabili barikoa dela berria alegia pilota honekin nola moldatzen diren lehen euren pilota ateratzeko aukera izan dutenean ez dute tantorik lortu bat eta bostekoan gertatu da hori eta orain 2-9 zer gertatzen den eta Naroa Etxe Koloniak hori esan dira aurkariei pilota berria atera berri dutela kantxara tantoa jokoan Mendiburuk zabalera nahita Leire korrika egin behar baina jaso Mendiburuk bitartik atzera zer paletara aldik eta gehien arrimatu nahian pilota azkenean esku faldatu behar izan du hor pilota kolpatzeko pilota jotzeko herriz ere kantxarditik eskumaz Mendiburuk Etxe Kolonia sartuko da jokoan atzera Lauterditik Galeano ezkerrez Mendiburuk kantxa erdira baina bizti Etxe Koloniak zabalera
Galeano, eskuma zabalaldetik jaso. Etxe Koloniak bildu, txostaren bila joan, txoste egin du pilota horrek eta ez zin izan du. Ekarri, Ainhoa Ruiz de Infantek, 3 eta 9 markagailuan. Urdina aurretik hausi izan da. Pilota berriarekin, horiek egin duten lehendabiziko tantoa. Horrelako batzuk behar dituzte. Markagailua berdintze aldera. Naroa Etxe Kolonia sakera. Ator, lasterkaldikirian Zubietarra. Pumpa eragin eta luze, bost eta laur denera sakea. Galean okeraman. Mendiburuk eskatu eta antxerditan zatzeratu. Galean ezkerrez, ezkerpareta bildu. Ezkerrez baita Mendiburuk ere. Lauterrinaino. Ezkerrez sartu da jokoan eta gero Mendiburuk Utxandi xamarra egin du, pilota horrek ez zuen misterio handirik eta eraman balik utzi du. 10 eta 3 aurretik berriz ere tantoa egite eta sake hartzea erabakita aurretik Urdinak eta lehen egin duten modu berberean orain ere esango nuke elkarrekin izketan horrexetarako ari direla pilota aldatzea erabakitzeko eta bai azkenean Leireren eta Ainhoaren arteko solasaldi horrek pilota aldatzea ekarriko du. Zalantza egiten ibili dira esango nuke, baina lehen egin duten bezala orain ere euren materiala, euren pilota lehengoa kantxara ekartzea erabaki dutela. Ondorio zatu nuke. Sakera dator. Ruiz de Infantean 10 eta 3 markagailuan. Otxandiarra eta Antzuolarra aurretik. Lauter dira, sakea. Ruiz de Infantek, Zabalera. Erantzun dio sakeari. Mendiburuk, oraingoan atzera. Galeanok. Lauter dirik luze. Mendiburuk eskuma zatzera. Lauter dira, zerparetan antzildut, baina jaso. Galeanok, atzera. Etxe Koloniak, Lauter di bostera, bostetik ekarri. Galeanok berriz ere Etxe Kolonia sartu da jokoan, eta berriz ere Leire Galean hori, karga ez hartzera. Zabaldu Mendiburuk, Ruiz de Infantek bildu. Mendiburuk irutarditik. Luze eltsa, antxa erdira. Galeanok, Zabalera, gozatuko dugu pilota. Etxe Koloniak txostegi baina jaso, Mendiburu, bere burua lurrera botata. Galeanok atzera. Lautik txostegi indako pilota ekarri. Mendiburuk, Ainhoak jaitsi. Eskumaz altxa, Etxe Koloniak. Eta gero Galeanok atzera hastin du, karga badarama pilota horrek, baina ongi moldatu da. Mendiburu eramateko. Ezkerrez, Etxe Koloniak, keinu hona, Ruiz de Infanterena. Atzera, Mendiburuk, irutarditik. Eraberean atzera. Uartearrak, berriz ere. Zer luze hastindu. Pilota hori, Galeanok, irutarditik. Luze erantzun, berriz ere Mendiburuk atzera. Bostetarditik ekarri Leire Galeanok, Etxe Kolonia sartuko da jokoan, eta berriz ere Gaztena, laukotean Gaztena dena, nekatzera. Jaitsi Mendiburuk, indarrean, baina kantxardi erantzun. Ruiz de Infantek eta gero berriz ere atzera hanek. Gozatu gabeko pilota, suan behar bezala sartu gabeko Galeanok, oraingoan atzera. Ruiz de Infantek, boleaz, ongi. Mendiburu defentsa lanetan, berriz ere boleaz, Etxe Kolonia. Aukerako pilota izan dezake, Ruiz de Infantek. Pilota mozten edo deja egiten saiatu da azkenean. Txapazpira, eko koltsoia joan zaio pilota. Lauetan, arrabere tanto luze izan da. Gorriek lortu dute tantoa. Eta lehengo pilota, euren lehengo atera dute. Aterako dute kantxara. Oraingoan.
Tanto luzea izan dago, egia esan bi tanto luze ikusi ditugu lehendabizikoa eta bigarren hause, 22 minutu eskaz. Partidak, eta markagailuan Narva Etxe Kolonia Zubietara. Dator sakea ateratzera, lasterkaldi txikian, pilotari pumpa eragin eta atera du sakea. Moz geratu zaio sakea galean hori baina jaso, Etxe Koloniak moztu, arroi xamar, gero baidez sartu da. Laguntzearen Ruiz Infante, baina ezin pilota hori eraman, bosgarren tantoa. Horientzat bost eta 10. Hiru tanto elkarren segidan egitea lortu dute Etxe Koloniak eta Mendiburuk, berriz ere abiatu da sakera. Narva Etxe Kolonia korrika txikian botea pilotari eragin eta bostetan orden da sakea, gure labur geratu zaio leite galean hori. Ez du eskoan behar bezala sartu Etxe Koloniak, moztu Arroxko Ruiz Infante, oraingoan atzera aire zane Mendiburu bitarritik, defentsa lanerako erabilulari borea hori, moztu berriz ere Arroxamar Ruiz Infantek, Zabalera Galeanok, oraingoan txokoan dejada Ruiz Infantek eta ezin jaso. Hane Mendiburuk, 11 eta 5 tantoa egitea lortu dute berriz ere. Ainoak eta Leirek dejadaz Ainoak egindako 4. tantoa. Eta ikusten ari garen bezala dejadaren bitartez eta pilota era uldarkorrean moztuta zuloak ikusten dituenean edarki asko abiatzen ari da. Ainoa Ruiz Infante berriz ere sasira joan dira eta pilota berri atera dutela. Esango nuke orain arte ibili gabeko pilota antxaratu dutela. Esango nuke bigarren haumen, bizten bakidu haumen, baina ez dakidana da erabile edo orain arte antxaratu gabe izango den. Bizten bakiduna, antza denez, Mendiburuk egindako keinuaren arabera, sakera dator, lasterkaldian, Ainoa Ruiz Infante, bosteta erdira. Hane Mendiburuk ekarri, Ruiz Infante aukera txokoan, korrika egin behar izan da, baina jaso. Hane Mendiburuk, Etxe Koloniak irutarritik atzera. Pilota aldik eta luzen, ibili nahian. Galean okere atzera, Etxe Koloniak baino laburra gordea. Kantxartik berriz ere antzuolarra. Txoko aldera bideratu jokoa. Etxe Koloniak altxa eta gero Ruiz Infantek astindu, bolea Zabalera. Bai gabe. Mendiburu, oraingoan Zabalera. Galeanok eta atzeraka Etxe Koloniak etorri behar pilota jasotzera. Bizti moztu Ruiz Infantek oraingoan atzera eta berriz ere atzeraka korrika. Narva Etxe Koloniak etorri behar izan du Zabala seintzeko egindu dio. Pilota moztu Ruiz Infantek altxa. Mendiburuk atzera Galeanok irutarritik. Atzera Mendiburuk berriz ere Zabala zaintzeko eskatu dio. Hanek Narvari ez dirudi jokoa lasaitu denik. Txokora eta ezkerpareta da bildua. Leireren pilotaka da. Zabalean luze, Hanek atzera. Irutarritik Galeano. Etxe Kolonia sortuko da jokoan, bitarritik atzera. Irutarritik Galeano. Keinu ona. Etxe Koloniarena ez dakitor zerregina izan duen Mendiburuk. Aidez, defentxalonean uartearra, dejada Arroxamarra. Jokoan Leirek egin duena. Etxe Koloniak aukerako pilota du, moztu. Iritsi egin da. Ainoa Ruiz Infante, Mendiburuk aukera, dejada Zabalera bai, baina Zabalere joan zaio, kanpora joan zaio dejada hori. Hane Mendibururi, zuloa bazegoen eta aukera ona zen, baina ez ditu kantxaren neurriak behar bezala neurtu. Eta pilota horrek oso gutxigatik izan bada ere,
kanporantzko bidea hartu du 12-5, tantoa urdinek egin dute, tanto erosiamarra izan da, aurrean zeinatzean toki zaldatuta bereziki Naroa Etxekolonia eta Ane Mendiburu behin baino gehiagotan ikusi behar izan ditugu. Eta Anek zuloa ikusi duen horretan ez du doitasunez asmatu tantoa bukatzen eta azkenean tantoa urdinen alde jausi da. Ainoaren sakearekin beste tanto bat jarri da martxan. Lautik atzera Mendiburuk, herriz ere luze. Pilota Inarrosi, Galeanok. Ainoa sartuko da jokoan, bitik atzera. Herria sartuta indarrean, bostetik, berriz ere lekuak aldututa, Etxekolonia eta Mendiburu. Etxekolonia sartuko da jokoan. Eraman eta bakoitza bere lekura. Txokoan dejada, Ruiz Infantek altxa. Mendiburuk eta gero Sotamanoa. Gozatu gabea izan da eta txapar alde egin dio. Ruiz Infanteri, 6 eta 12 tantoa berriz ere. Gorriek egitea lortu dute eta zuzenean doaz. Ohi bezala, epaileak duen saskitxora. Pilota aldatzera, Mendiburu izango da. Pilota aldatzearen ardura bere bizkar hartuko duena. Pilotaren artean zalantza egin ostean. Hartu du izan duen pilota. Eta Galean hori probatzeko utzi dio. Sakera dator Naroa Etxekolonia. Horrik atxikian, pauso mantxoz. Atera du sakea, bostetarditik altxa Galeanok. Etxekolonia kantxa erdira. Galeanok atzera, 3 eta 4 denetik. Mendiburuk ere bai, luzeago, 4 tarditik. Galeanok eta gero aurrexeagotik, 3. horrendurutik atzera. Mendiburuk, herriz ere, luze pilota estindu. Uartearrak, erantzunik gabe geratu da pilota hori. Leire Galeanoren partetik. Uartearrak egindako lehendabiziko tanto batzean, 7 eta 12 markagailuan. Eta ikusi dugu Anek zer nolako keinu egin duen tanto amaitzea lortu duenean, bere onera etortzen ari da. Eta sentsazio onak berreskuratzeko nik uste ondo etorri izango zaiola. Tanto bat amaitu eta herriz ere sakea gorriak dutela jakitea. Bostetik ongi erantzun dio Etxekoloniaren sakeari Galeanok. Mendiburu berriz ere atzera. Leire Galeanok karratzea dute helburu gorriak eta lortzen ari direla esango nuke. Lautik zabalerantz Galeanok. Mendiburuk atzera. Bostetik Galeanok ezkerrez. Ez du eskoan behar bezala sartu pilota hori. Mendiburuk, oraingoan kantxarrirantz. Kantxarrira dejada. Otz xamar geratu dena. Ruiz Infantek, baina Mendiburu gero altxa. Etxekolonia jokoan sartu da eta pilota atzerantz bideratu du. Atzera oraingoan Mendiburuk ere preso 3 tardi inguruan. Etxekoloniak 3tik atzera, luze. 4 tarditik Galeano ezkerrez. Etxekoloniak atzera. 3 tarditik Galeano ongi moldatu da eta pilota ezker paretaren zekarri nahi. Oraingoan atzera. Albait luzen Mendiburuk. Moztu Etxekoloniak luze xamar. Ongi moldatu da hor Ruiz Infante pilota jasotzeko. 3 tarditik atzera. Mendiburuk. Ane. Zabalaldetik kantxaren herrialdera. Ezkerrez. Txokoan barrena luze Galeanok. Arroxamar txokoan Ainoak moztutako pilota hori tanto izatea lortu du Otxandiarrak berak. Mendiburuk jasotzerik ez baitu izan. Moztuta Ruiz Infantek amaitzen duen 2. tantoa izan da hauxe. Markagailuan 13. izan da hau.
Ruiz de Infante Galeano bikotearentzat 13 eta 7 markagailuan. Eta berriz ere saskita joan eta beste pilota bat ateratzea erabaki dute Ainoak eta Leirek. Eta badator sake ateratzera Otxandiokoa. Badator lastarkaldian esan bezala Bizkaitarra botea eragin eta sakea luze bostetar dira ez zineraman Hemendiburuk tantoa sakez egin duena Ainoa Ruiz de Infantek lehendabiziko tantoa sakez amaitzea lortu duena 14garrena izan dau urdinentzat 14 eta 7 markagailuan. Berriz ere hortxe bueltatu dio pilota Anek Ainoari eta badator sake ateratzera Ainoa Ruiz de Infante Otxandioko pilotaria. Sakea luze ezker paretara arrimatua, baina ekarri Mendiburuk moztu Ruiz de Infantek altxa eta pilota atzerantz bideratu Etxe Koloniak zabaldaldera Galeanok ezker paretara bildu Mendiburuk airez Etxe Koloniak kanpora 15 eta 7 Etxe Koloniak galdutako 4. pilota izan da. Airez sartu eta kanpora aldegin dion azken hau 15 eta 7 berriz ere sakea Ainoa Ruiz de Infantek izango du. Lastarkaldian dator Otxandia sake ateratzera luze postetarritik Mendiburuk eraman Ainoa txokoan dejada eraman Etxe Koloniak goleaz defentsa ona Mendiburuk Galeanok zabaldu, baina zabaleregi joan zaio pilota hori 8garrena beraz Gorrientzat 8 eta 15 hauxe izan da Leire Galeanok galdu duen estreinako pilota 8 eta 15 markagailuan eta partido honetan hainbatetan egin duten eran berriz ere Gorrien pilota kantxara eta Naroa Etxe Kolonea Zubietarra badator apurka lasterkaldikian sake ateratzera bote eragin eta atera du sakea Zubietarrak Mendiburu lautik atzera Galeanok 5 eta 4 denetik altxa Etxe Koloniak atzera Ruiz de Infante irutik luze eta goi golosar arte Galeano ezkerrez ezker paretan bildu nahian Etxe Koloniak atzera Galeanok ezkerrez luze lautik zabalalderantz Mendiburu Galeanok eskuinez sartu beharra izan du azkenean Aratzera Mendiburuk pilota altxa eta zabaleratu Galeanok bildu Etxe Koloniak berriz ere Naroak jokoan sartzeko aukera atzera bostetik altxa Galeanok gozatu gabeko pilotan erena atzera Ruiz de Infantek bitarritik zabalera nahita Mendiburuk botiboleaz eraman behar Ruiz de Infantek, Pumpagorran orain jaso Etxe Koloniak aukera, luze atzera indarrean doa pilota, baina ez zino beto moldatu da pilota jasotzeko Leire Galeano, Mendiburuk atzera, bosteterditik ongi Antzuolarra, berriz ere uartea sartuko da jokoan Zabalera, kontrakantxatik bildu eta atzeratu Otxandiarrak, Anek atzera Iruterditik Galeanok kantxaren erdingurura atzera Etxe Koloniak erriz ere ezker paretara bildu nahi Galeano bostetik kantxaren erdira erantzun du Galeanok hortxe bertan utzi dio pilota Etxe Koloniak Ruiz de Infanteri eta pilota jaitsita indarrean tanto egitea lortu du
Bizkaitarrak 16-8. Eta berriz ere Urdinen aurrekoa kantxaratuko dutela esango nuke, eta bai, hemen zalantza izpirik ez dute egin. Ez Ruiz de Infantek ez Galeanok, eta euren lehengo pilota kantxaratzearen alde agertu dira irmo. Atxeden setera etorri dira lau pilotariak, Galean hori eta Ruiz de Infanteri botillero ere etorri zaie aulkira, markagailuan 16-8, orain artean lau pilotariek utzi dizkiguten zenbakiak errepasa ditzagun. Etxe Koloniak egindakorik ez du galdutako lau, han Mendiburuk egindako bat eta bi galdutako, Ainhoa Ruiz de Infantek egindako gehien eta baita galdutako gehien dituena ere. Atzean bat, dejadaz lau, moztuta 3 eta sakez bat, galdutako 6 pilota ordea eta Leire Galeanok eginik ez du, galdutako bat bai ordea. Orain artean gutxien galdu duena Leire bera dugu, eta gehien galdu duena, eta era berean baita gehien egin duena ere, Ainhoa Ruiz de Infante dugu. 18 minutu eta laurden partidak. Etenaldiari zagokion denbora bukatu dela adierazi du Jose Aldaregia epaileak, eta batoz berriz ere lau pilotariak kantxara, batoz berriz ere jokatzera. Hanen aroa Ainhoa eta Leire, Ruiz de Infantaren eskuetan da pilota, eta apurka-apurka abiatu da lasterkalditxoan Ainhoa, sakateratzera kantxar dira, baina indarrean ongi moldatu da saka eramateko. Mendiburu, oraingoan Zabaleran zetorri behar, eta Zabaletik kantxar dira Galeanok ezkerretatzera. Kantxar dira Mendiburuk, pilota kantxar dira jaisten saiatu da Ainhoa Ruiz de Infante, baina txapar alde egin dio pilota gala horrek bizkaitarrari, galdutako 7garrena Ainhoarentzat, eta egindako 9garrena Gorrientzat. 9 eta 16 markagailuan berriz ere sakea Naroa Etxe Koloniak berreskuratu du, eta deigarria gertatu zait oraingoan pilotarik ez aldatzea deliberatu dutela Anek eta Naroak. Urdinak atera duten pilota horrekin berarekin jarraituko dute beraz jokatzen. Atera du sakea, 5 eta dira Etxe Koloniak, Zabalera nahiko zuen, baina kantxar dira dela zaio azkenean, luze Ruiz de Infantek, Galeano irutarditik, atzera, irutarditik, lautardira, Mendiburuk, Etxe Kolonia sartuko da jokoan. Indarrean moztu nahi, pilota jaitsi, Ruiz de Infantek, eraman Etxe Koloniak berriz ere pilota jaisten saiatu da Ruiz de Infante, eta oraingo honetan ondo atera zaio 17 eta 9, tantoa Urdinek egin dute berriro, eta beste pilota bat atera dute kantxara. Sakera dator Ainhoa Ruiz de Infante Otxandiarra. Eta eragin eta sakea luze atera, ezker paretarantz bildu, gainera erantzunik gabe geratuko da sakea. 18 eta 9, sakez Ainhoak egin duen 2garrena, eta 18garrena izan dau Urdinentzat. 18 eta 9, sake horrek indarra eta pozoia zeramatzan, eta ezin izan du, bueltatu Ane Mendiburuk, 18 eta 9 esan bezala markagailuan. Berriz ere sakea luze atera du Ainhoa Ruiz de Infantek. Mendiburuk jaso, txokoan barrena luze jokatu Ruiz de Infantek, eta gero Mendiburuk atzera.
atzera Ruiz de Infantek, Galeano sartuko da oraingoan jokoan, txokoan luze, pilota jaisten edo dejada egiten saiatu da hor Mendiburu, baina ez du asmatu. 19 eta 9 urdinentzat, 19 garren tantoa izan da azken hau, eta aldea gero eta zabalagoa urdinen mesedetan beti ere, eta 22ko gelditzen zaien tantoko burua geroz eta txikiagoa. Ainhoa Ruiz de Infante sakera, 19 eta 9 markagailuan. Sakea eragin eta punpa eragin eta atera du sakea luze. 6 talordenetik bueltatu, Ane Mendiburuk. Txokoan dejada egin nahi izan du Ruiz de Infantek eta ez du asmatu, Sota Manua. Ruiz de Infantek eta horrengoan Mendiburuk atzera. Galeanok luze. Baita Mendiburuk ere. Atzelarien ganda pilota, lautik altxa. Mendiburuk atzera. Ruiz de Infantek, Mendiburuk eraman. Ruiz de Infantek atzera. Badarama karga, pilota horrek, eta boti boleaz. Ezin berriz ere frontisean jarri. Ane Mendiburuk, 20 eta 9 markagailuan, Ainhoa Ruiz de Infantek atzean eginiko bigarren tantoa izan da. Urdinei 20 garrena eman diena, 20 eta 9 nagusi dira jokoz. Bi urdinak lehengo astean, duela asteterdio esan da latasan irabazterik ez zuten izan, baina gaur tanto bakar batera dute. Garaipena berriz ere sake gaizto bat, 6. kuadro ingurura. Hanek bueltatu ezin izan duen sakea izan da azken hau, sakez Ainhoak egindako 3. 21 eta 9 markagailuan. Laster jasoko du pilota eskuetan Ruiz de Infantek, eta badator bere gaurko partidako azken sake ateratzera. Otxandiarra pilotari punpa eragin eta luze atera du sakea. 6 dira. Ongi erantzun du sakea Ane Mendiburuk. Galeanok atzera. Lautik luze, lautik 3 dira. Mendiburuk aukerako pilota izan dezake. Etxe koloneak moztu, arrosko baina atzera Mendiburuk berriz ere. Ruiz de Infantek moztu, Mendiburuk atzera. Galeanok luze, lautarditik Ane. Luze jokatu nahi. Eta 3. kuadroa jokatu du. Zabaleranek nahita. Atzeraka Ainhoak etorri behar izan du korrika. Naroak zabaldu. Kantxa erdira dejada Ruiz de Infantek eta tanto horrekin amaitu da partida 22 eta 9. Garaipena Ainhoa Ruiz de Infanten entzat eta Leire Galeanorentzat. Partida bi jokatuta. Antzuolarrak eta Otxandiarrak gaur hemen lortu dute txarelketako lehendabiziko puntua. 22 eta 9 markagailuan. Partidak 45 minutu eta 11 segundoko iraupena izan du. Gustura izango dira irabazleak. Elkarrizketetako seta prestatzen ari dira eta laster harrapatuko ditugu. Bertara batozkigu eta laster harrapatuko ditugu garaileak. Ainhoa eta Leire alegia. Honekin. Beraiek pasatu. Hogeita bi eta 9 Leire Ainhoa, garaipena lortuta, pozik, pentsatzen dut? Bai, gustora, ez? Partidua izan bat erresa, eta ez da oso erresa izan, baina, bueno, poliki punga, nik uste eta gustora ditut, ez? Puntua lortuta. Naroa zeinan zuk kargatzea, naroak zeinan zuk kargatzea izan dute helburu eta nik uste lortu dutela. Pilota asko eraman behar izan duzu eta lan handia egin behar izan duzu atzean.
baina lanaren poderioz puntua lortu duzue. Bai, asko eta behatzea, eta nik uste dut erak behori nahi zela ez, eta nik hor defenditzen jo nahiz ni, eta nik uste dut pixka defendituta eta nahiko partidu gero bilertu dara. Halaber, Leirezu izan zara, pilotarik gutxien galdu duen lauren artean, pilota bakarra galdu baituzu. Bai, ez da partidu egresa izan ez, eta nik esataz eratik nintzen jasotzea jungo nahiz, eta altotatik nintzen pozik. Eta Ainoa, zu izan zara tantorik gehien amaitu duena, jokoan hasten behin eta berriz zalegin duzara eta edarkin hastu dituzu aurkariak. Bai, horretan saiatu naiz alan gabe, nintzen gustora ikusten kantxan, eta orduen partida zela joan dan, lan handi egin behar zan, utxe egite desente bai egon dire, baina, bentaja hori aukin dugu ez, markagaioan, eta horregaz purtsu beto lasaiago jokatzen duzu, baina, saiatu nazten, batzuk urten dire, da beste asko ez, orduen, urduritasun puntu hori nabari da, baina, posik bikote bezala, gure bigarren partidua, hor sendo gabiz, kantzan harremanetan, eta horregaz posik, eta nolako partidugaz, lan gogorrein da, eta puntuagaz posik. Duela astetardi lehendabiziko partide jokatu zenuten batera, behar bada elkarrekin entrenatu eta jokatu ez izana erasan zenuten, gaurkoan puntua lortuta, hobeto elkarraztu duzu eta garaipenak ez dizue usegin. Bai, inoiz ezeko jokatuta batea, eta nik uste lehenengo partidua ikasteko hartu ginuala, nahiko ondo moldau ginen, eta gaur ikusi da, ez ondo moldau gara. Bukatzeko azkena, pilotalekuaren ezaugarrien inguruan pilotalekua da, baina hemen futbitorako edo bestelako kiroletarako marrak badira eta horrek batzuetan eragin ona zein txarra izan dezake nolakoa da jokatzeko pilotaleku hau. Nire kasuan ohituta nago, nire herrian olako marrak bai dauz ez, baina bestela pilotaleku hau nik uste dut oso ona da, oso azkarra, eta egon dizen pelotak bi lartxo urtetzen ziren, orden horrek eragin dozku igual kantzan apurtzeet inkomodo jokatzea, baina pilotaleku moduan oso ondo dau. Ederki, baskarrik asko neskak, eta gozatu garaitenarekin. Hauexek, Ainoaren eta Leireren hitzak eta ekarri behar ditugu galtzaileak ere, ez dira kontent izanen, baina batozkigu elkarrizketa setera Naroa Etxekolonia eta han hemendiburu 22 eta 9 neskak pena izango duzuela pentsatzen dut. Bai, ez hori gara motibatuak da, eta behatzen ustea ez da ongi ez. €1 Leire Galeano kargatzea zen zuen helburua, nik uste lortu duzuela, baina Leire pilota asko eramaten ibili da partida guztian zehar, eta bere izan da gutxien galdu duena lauretatik pilota bakarra galdu duelako. Bai ez, gure helburu edo zartoa lantzea zen, hori Leireri bilaka, baina esan duzuna ez, Leirek ez du fallo bat bakarra indu eta ez dugu lortu hor tantor itea. Inoiz hankasartzere bat egingo zuela esfero zenuten, baina ezin Leireren ezkerrik zulatu. Hori ez, ezkerra zanta ere hor, saiatu gara paretan igual arrimatzen eskuinera ere bilatzen, baina ezker terriro badu eta ezin zen. Naroa, Ainoa gainera nahastu egin zaituzte jokoan, eta zu deseroso eduki zaitu partida guztian zehar, minik egin ezin ibili zara partidaren une askotan, eta zuek agintea hartu duzuenean ere ezin tantori bukatu, edo txapazpira edo kanpora joan zaizkizuelako pilotak. Bai, hori da, gehien bat, saiatu gara ez, atzera eta atzera ber Leirek nekatzen otezen eta entrenatzen otezigun gehiago pilota, eta igual baten egia da entrenatu dula, baina gero ja pixko da ateria zodenin partidotikan, eta dena kontra ez da atetzen, saiatu nahi zen kanpora joan zik, txapara, eta egia esan nahiko deseroso bai partidotikan. Hanez, hori dagokizunez, atzean tanto amaitzea lortu duzunean ikuste konfidantza izan duzuela, baina azkenean ezin, garaipenik eskuratu, 22 azken emaitza. Hori ez, igual, tanto bat pare batin eta konfiantza berriz ere goitu, baina lanta lanin eta tanto ezinak ditu, horrek ere impotentzia ematen zuen eta igual partiotik pixkotateri ere. Gaurko partida irabazterik izan ez baduzu ere, aste honetan bertan larun batean beran izango duzu hurrengo partida,
gogorra izango da Iturriagaren eta Orbegozoren aurka, baina ja da partida hartan pentsatzen jarriko zara, ez da buru belarri. Bai, orai, partida batera utzi eta horrengo puntua bilatzea joan beharko gara. Ikote gogorra aurrean, Iturriaga eta Orbegozo. Bai, arrun gogorra denak ere bai ala dire eta Iturriaga eta Orbegozo ere bai, pilota askintzen den pilotarik, ez dutena koparirik egiten eta gaur bezala ere bai lan asko emarko dugu. Bai, ala, beran, larun batean nola ateratzen zaizuten kontuak, eskerrik asko, neskak. Garaipenik lortu ez dute ere, etorri zaizkigu txintxo, elkarrizketa setera, Ane eta Naroa, elkarrizketak egin da, lehen partidarekiko lanak amaitu zatemango ditugu, beroketak ariketak egiten ari dira, bien bitartean, bigarren partidan, hirugarren jardunaldiari dagokion, bigarren neurketan parte hartuko duten lau pilotariak gorri zaliko dira, Eneritz Arrieta Azkoitiarra eta Maite Mujika Eulatearra eta Urdine Zaien aurka jarduko dute Goiuri Zabal eta Leitzarrak eta Irati Zabala Lizartzarrak laster emango zaio hasiera partidari eta gu lau pilotarien jeta horreko aurkezpenarekin batera etorriko gara berriro komentario postutik zuzenean partidaren kontaketa egitera. Lehen da biziko partidan inolako emoziorik izan ez da ere. Ea bigarrenean zer nolako gauzak ikusi ditzakegun. Lehen esan bezala Eneritz Arrieta Azkoitiarra eta Maite Mujika Eulatearra gorriz, Goiuri Zabal eta Leitzarra eta Irati Zabala Lizartzarra parean Urdinez. Ea zer nolako partida eskaintzen diguten lau pilotari hauek. Nego partidan komentario tekniko ikastu izan, bigarren honetan hementxe daukagu Jere Iturriaga, arratsaldeon. Arratsaldeon unai. Lehen da bizko partidan pena, ez dugula emozio handiek izan, ea bigarren honetan zer gertatzen den. Bai, ez, emozio pixkoa falta izan zaio egia da, bueno, markagailuk erakusten duna, baina pilota aktua izan dela, ez? Pilotak asko jo ditue partidua luzatu egin da, baina egia da bat tanto gehienak urdinen aldea atatzen zira eta garaipen nahiko errexan lortu duela, ez? Eta bigarren honetan partida hasi aitzin Leon Castilloa dantzan,
Azkenean gorri egokitu zaie lehendabiziko sakea, beraz partidari hasiera emateko ardura Eneritz Arrieta Azkoitiarrarena izango da. 37 urte ditu Arrietak, 50 urte Maite Mujika Eulatearrak, eta gainera aurten izango du pilota gisa azkenengo denboraldia, nahiz eta gero epaile eta laguntzaile lanetan jarraituko duen kantxan sartuta, eta haien aurka txapelketako pilotaririk gazteena Goiuri Zabaleta Leitzarra 14 urtekoa, eta 22 urteko Irati Zabala Lizartzarra. Hasi da partida, Eneritz Arrietaren sakearekin. Aipatu dugun moduan, Arrieta bera sartuko da jokoan eta atzera. Goiurik, gibelka etorri garratzera. Jaso eta berriz ere korrika. Aurrean jarri, Moztu. Zabalak, Maite Galtxa. Zabalak, bitarritik, ez du eskuan behar bezala. Sartu pilota hori, luze Zabalalderan Arrietak. Atzera Maite Mujikak, Zabaletak keinu. Goian, baina balegoa. Azken gogorra arte probestu nahian hor, Irati Zabala. Ies egindako txapala joan zaio. Zabala, bat eta eus. Bai, bueno, nik uste tanto nahi jokatu du, berotzeko ongi etortzen dela tanto pilotaka da desinteko tanto bat. Eta, bueno, goengoan txapazpira joan zaio Iratiri. Ikusi beharko da nondik nora joaten den partidue. Baina egia da, bueno, lau pilotari sendo diela, gortzeko arrisku ere badaukela, baina bestalde batetik Arrieta eta Zabaleta bidie jokaldik oso egiten dituen pelotarik, ordu bueno, aurrenetik itaka bizi espero da. Sake arrimatu ezker paretara, Arrietaren bigarren hau, Maite, sartu da oraingoan ezkerrez, kantxaren herrialdera, Zabaletak Moztu, Maite Galtxa, Zabalak aukerako pilota, jaitsi, lehengoa etzaio atera oraingoa bai, bikan jaitsi intentzi guztiarekin, bana markagailuan, Iratik egindako tanto honi esker. Bai, hoek ezin zen jaitsi ez, mozketa bikaina izan da, txapan gainen, ezker paretaren nondiko tantoa Iratin eskutik. Lehengoa kantxaren erdialdera atera zaio, txapan geratu da pilotaka da hori oraingoa propio ezker pareta bilatzera joana ezin hauekin milimetrikoak egin du. Zabalak eta tantoa horri esker lortu dute urdinek gozatuko bekoa kantxardira sotameno Zarri eta berriz ere Zabala. Zabala aldera, Zabaleregi kanpora joan zaio pilota Irati Zabalari, bi tanto egin dituzte gorriek eta biak alabiak Irati Zabalaren utxak izan dira. Orain artean berak egin dutena, bai egindakoa eta baita galdutako bi pilota horiek ere. Bai, igual urduritasun pixko batekin ez, presak antxen esango nukenik, pixko bat pilota moitu nahi hortan gorrik egia tarte handik ez duela uzten, oso sendo jokatzen du, tarte asko izten dituen bikotea da, orduan moitu nahi hortan Zabalea joan zaio ez. Kusi beharko da, zuloa bilatzen duen urdinek bikote sendo honei zulo hori ikeko, edo kontra gorrik sendasun horretan irabazten duen ez. Oso parte hartzaile orain artean jokoan berezik Irati Zabala, baina urduritasun hori ongi kudeatu eta badatorre bere ohiko jokoa erakustera. Laugarren tanto jokoan bi eta bat momentuz Arrieta eta Mujika aurretik. Maitek hirutardi atzera, ongi moldatu da hor pilota altxatzeko Zabala. Hiru eta laurdenetik Zabaletak luze jarri nahi izan du txokoan, aire sartu da pilotaren egaldia. Eten asmo Eneritz Arrieta, baina txapazpila joan zaio bina markagailuan. Bai, zaiezen, jokaldi zaiezen, ez? Egia da Eneritzek ezkerra gantxoa oso ongi kontrolatzen dula, baina pixko bat berak, baina nik uste gehiago erori dela pilota hoi, eta posture hortan txokoan ustea zaiezen, eta bera joan zaio, ez? Markagailuan bina, atera duzakea Goiuri Zabaleta, Leitzarrak luze, 6 eta 3 laurdenera, zazpitik ia lekurik gabe, doi bueltatu, Maitek eta gero berriz ere, moztuta, erabateko doitasunez eta zehaztasunez, tantoa Goiurik lortu du 3 eta 2.
Bai, Goiurik saketik asmatzen badu bigarren pilotakadan arrisko ongi dauke. Oso aurren uzten bazaio pilota, bi aldiz pentsatu gabe tanto aiteko arrestasun ikaragarri dauke. Dejada inorrek baino beti botatzen dut, eta guain ikusi da, ez? Etzen pilota errexat, zaio oso ongi atera frontisetik, eta ere, dejada bikainekin tanto egarra lortu du. Eta horrengoa sakez lortu du aurrekoa askoz luzeago, askoz laburrago, baina aurrekoaren antzera. Hau ere ezkerparetara itxatxirik, eta txoste egin duenez, pilota jasotzeko aukerarik ez, Maiterentzat. 4-2 markagailuan, Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala aurretik. Herriz ere, Leitzarra sakera, horrengoa aurrekoa baino luzeago, eta ezkerparetara ukitu gabe. Keinu ona, Goiurik, gainera etorri zaio pilota eta ez du behar bezala aprobetxatu. Zabalak, lehendabiziko botean jaso, txokoan dejada egin nahi izan duen Erizek, baina frontisak eta ezkerparetak bate egiten duten goxan jota herrialderan zatera da, hala eta guztiz ere zinezkoa gertatu zaien amatera, bai Goiuri eta baita Irati ere beraztan doa, suertez egindakoa, horrientzat 3 eta 4. Eta horrengoan berriz ere, Eneritz, Zarrieta, Azkoitiar sakera. Luze eta ezkerparetarantz ekarri arrimatua eraman. Zabalak, kantxaren erdingurura luze. Arrietak, baita Zabaletak ere, irutarritik atzera. Ruizera Arramendik. Zabalak atzera. Baina, behar bezala gozatuko esango nuke egin duen gorpuzkeinoaren gatik. Eskua behar bezala, pilota eskuan behar bezala, zela sartzen ari esango nuke. Gozakaitz ari den seinale edo bera partidan ondo sartu ez den seinale, pilota kanpora joan zaio Maiteri eta tantoa urdinen aldera hori da 5 eta 3, baina Gozakaitz ikusten ari gara baina artean Irati. Bai, nik uste, pixkoat kosta ikintzaioa denei pixkoat partidu sartzea, ez? Azkenen, hasieran pilota lekura ikentzan arte, non pilota nola teatzen den, ezkerparetak non diktiatzen den, kosta iken dela pixkoa jartzea, eta, tanto batzutan, normala da pixkoat, konfiantza falta hori ikustea, nik uste hor da biltzela kantxara egokitzen, eta hemendik aurrera beraien jokoe ateatzen duela pilotali. Goiurik aukerako pilota izan du hor txokoan tantoa bukatzeko, baina eko goltsoira joan zaio pilota. 4 eta 5, gainera pilotaleku honek pilotarako balio izateaz gain bestelako kirol disiplinetarako ere balio duen, baditu futbitorako edo eskualorako preseski egindako marrak, eta beraz pilotaleku honen joko eremua ez da pilotara edo frontoiko kiroletara bakarrik mugatzen, eta horrek ere batzuetan ana erraztu eta beste batzuetan zail ditzake. 4 eta 5 markagailuan ireki, Eneritz Arrietak, bueltatu Goiuri Zabaletak, dejada Arroxamarra txokoan, bere burua lurrera botata luze, indarrean, Irati Zabalak, luze, Goiuri Zabaletak ere, boleaz defentsa ona, Maitek, txokoan dejada Zabaletak, Zabala sartuko da jokoan eta naita jaitsi, txostaren bila txosta aurkitu du, eraman Maitek, Zabalera Goiurik, sota manoz Maitek, jaso, bolea Goiurik erasorako, bere burua makortuta, jaso Maitek, Zabalera Goiurik, antzan da bizate aurkariak, urdinek hartara ere iritsi da, Eneritz Arrieta eta Utsari esker, eramandako pilota ari esker, tantoa egitea lortu dute. Gorriek, 5 markagailuan, tanto guztian zehar aurretik izan dira. Urdinek eta azkenean eramandako pilota batek eman die tantoa Gorriei. Tanto bikaine, ez? Aurren tikitaka bizizin aurrelari ritmo hundi esartuz, Maite, berotu da pixkoat eta hortxe ez, ohiko defentsa horrekin bazai da berari tanto egitea, eta Eneritzek azken eman duen pilota hori ikaragarri zaiezen, ez? Luzatu hundi eman dio gorputzeri ikusi beharko da, espero bintzaminik ez hartu izana, luzatu hundi eman diolakoa gorputzeri.
min keinuak ez dakit, minarengatik izango ziren edo tantoak eragindako nekearengatik, tanto gogorra izan baita, eta askotan tanto gogor baten ostean, tanto labur eta oso pilotakada gutxikoak etortzen dira, eta hauxe horrelako xea izan da, tanto laburra eta oso pilotakada gutxian erabakia. Eneritzek galdu du, Maiteri pilota txar bat kentzearen sartu den azkena pilotakada horretan, 6 eta 5, tantoa, eta sakea Goiuri Zabaletak berreskuratu du. Orain berriz ere abagunea ikusi du, baztegoela txokoan eta hartara joan da, tantoa bertan amaitzera joan da, baina ez du asmatu seina markagailuan, Goiuri galdutako bigarren pilota, eta biak alabiak eta berberean galdu ditu. Abagunea bilatuta, baina errematea ezin doituta. Txapazpira joan da, azken hau aurrekoa txapara bete-betean bidalia. Markagailuan seina, atera du berriz ere, Eneritz Arrieta, Azkoitiarrak sakea. Maitek, indarrean moztu, Goiurik atzera, Maite irutarditik, luze-luze. Lautar dira eta ezkerpaletara bildua gainera. Kantxarditik Maitek jaitsi, naita jaitsi gainera. Goiurik altxa, bipareta legezarrean, arro xamarra. Arrietak, dejada txokoan Maitek, jaso, Irati Zabalak. Txokoan luze moztu, Arrietak, altxa Goiurik Maitek. Bipareta legezarrean, ertan da Goiuri iritsiko da, jokaldi egin. Moztu, lehendabizikoan jaso aldu ez, bigarrenean jaso duela. Adierazi du Jose Aldaregia epaileak, 7 eta 6, lehengoa tanto zoroa izan bada, hau ere bai, ez lehengoa bezain luzea, baina bai zoroa, 4 pilotariek batera eta bestera ibili behar izan dutena, kantxa guztian zehar. Bai, guengoan Urdinek defentsalan handi egin du eta bikainera erakutsi du defentsa hori, ez? Iratik horrauren eraman du pilota eta Goiuri bera ere pilota oso zailek eraman ditu. Eta, bueno, defentsa lan horri esker, tanto politia lortu du eta Goiuri hauxe ez. Berriz dejada batekin, tanto aitea lortu du eta hortxe. Berdinduta dizte oso partidu politie ikusteko, tikitaka bizi horrengatik eta hala seitzen duen. 7 eta 6, oso abantaia murritzagatik, tanto bakarraren abantaiarengatik. Markagailuan Zabaleta eta Zabala urdin biak aurretik, beste tanto bat jokoan. Irati Zabalak, pilota altxa, eta Maitek besoa luze hasten du. 3 tardiraino etorri garri izan du Zabaletak, pilota altxatzeko, Mujikak atzera, 3 tarditik, gerria makurtuta jaso. Zabalak berriz ere, naita jaitsi, Maitek, Goiurik altxa, bolea Maitek, atzera. Zabaletak, Zabalaldera bolea Maitek, Goiurik atzera, defentsarako bolea orain, Eulatearrak, boleaz sartu da Leitzarra, txokoan tanto egiten saiatu da Maite eta baita xedea lortu ere, 7 markagailuan, Maitek bukatu duen lehendabiziko tantoa, baina tanto guztian zehar boleaz eman ditu. Tantoa bukatzera izatearen asmo batzuk, eta azkenean tantoa bukatzea lortu du, txokoan zuloa ikusi orduko. Sake atera du Eneritz Arrietak. Zabalak jaso, Arrieta boleaz, bizi. Goiurik eraman, kantxar dira zabaldu Arrietak, sotamanoz bildu Goiurik. Berriz ere jaitsi, Maitek, ezkerrez jaso Zabalak. Maitek aukerako pilota, horrengoan pilota luzatu eta atzeratu. Maite berriz ere, Zabalera dejada oso urrundik, jaso Goiurik, Maite sartu da eskumaz eta azken unera arte kolpaketa ezkutatu nahi izateagatik gainera etorri zaio pilota eta ezin dejada behar gisan bota eta txapazpira joan zaio, 8 eta 7 lehenbiziko aldiz joan dira urdinak hotzarara pilota aldatzera. Bai, nik uste, aurreko pilotakin egia da aurrekaldeko jokorako aproposa dela, hortxe daude denak 3-4 kuadro dutarten sartuta, Maiteke boleaz asko ematen dio eta hoxe ez dio boteik iten uzten,
eta bueno, guain nik uste Goiurik pelote igual bizixego ateako dula saketik mineiteko intentzioakin eta bigarren pelotak da aprobetxatzeko, ez? Bistakoa da pilota hau arroxiagoa dela eta lurrean gehiago ibiltzen dela, sake bueltan aukerako pilota izan du Goiurik eta zabalean egin gura izan dute jada, baina txapazpira joan zaio Goiurik galdutako 3. pilota, markagailuan beste berdinketa bat, 8. Oraingoan partidako 5. berdintzea, bina, bosna, seina eta zazpina joan dira eta hauxe partidako 5. berdinketa, markagailuan 8 doa zelarik. Sake atera duen Eritzarri eta Azkoitiarrak, ongi erantzun dio sakeari. Zabalak, Maitek atzera, Irati botez, Zabalaldera, Eneritzek moztu, pilota altxa, Zabaletak, Mujikak atzera, Irati sartuko da jokoan lauterditik, Laura, baina baztertua, ezker paretara, oraingoan luze astindu, Maite irutarditek eskumaz, irutardira, Zabalak ere, luze eta bazterturik. Maite altxa, gantxoa Zabalaldera, Goiurik barruan da, bildu eta tantoa amaitzen saiatu. Eneritzek berriz ere txokora moztu, Maite aukerako pilota, luze moztu, bertan da Zabala, honek ere moztu eta arrimatu gainera. Maite ezkerrez altxa eta Goiurik pilota atzerantz bideratu. Mujikak ekarri, bolea Zabaletak, txikitu egin du pilota eta ez zinezkoa gertatu zaie. Pilota jasotzea aurkariei, Goiurik aire zamaitutako lehendabiziko tantoa, 9 eta 8, urdinak eurak dira horretik. Bai, bikaina izan da boleaka da, ez? Bete-beten sartu du eskun eta txapatik gertu ikaragarri izan da sartu duen bolea eta horren txalotu besteik ez. Eneritzek pilotaren bila joateko imintzi horik ere ez du egin, pilota txiki utzi du eta gura jasotzea ezinezkoa zen eta ezinezkoa ez bazen ezinezkotik oso gertuko bederen. 9 eta 8 markagailuan urdinak aurretik, atera du sakea Goiuri Zabaletak ezker paretara bildu nahirik. Sakea Maitek jaso eta berriz ere sake bueltan airearen bila joan da, airez sartu, baina pilota hori eskuan bertan geratu zaio Goiuriri. Beste akats bat, tantoa berriz ere gorrien alde 9, eta Maitek Eneritzi oiu egin dio, hausua emate aldera, benga, partida luzea ez da izaten ari, gogorra bai ordea, eta hemen hausuak bukaerara begira zeresan handia izan dezake. 9 markagailuan, Azkoitiko pilotariak sake atera du. Sake luzea, irutarditik Maitek atzera. Zabaletak atzera, Zabalera luze, Maitek, Gibelka atzera etorri behar izan du, Zabaleta baina jaso. Maitek ere atzera, lautik, ez du behar bezala eskuan sartu pilota hori, Zabalak. Maitek jaitsi, Goiurik altxe eta atzera. Maitek lautik ere atzera, airez Goiurik antxar dira, Eneritzek txokoan dejada, arroxa marra, Goiuri irisi eta atzeratu. Sotamanoz Maite, Goiurik berriz ere atzera, airez Maite, gainean da pilota, eta zeharo gaiztotu zaio horre Goiuriri. Ezker paretan pilota hori 10 eta 9, berriz ere abantailarekin, gorriak aurretik markagailuan. 10 eta 9. Bai, oso partidu estu ez, nik uste hoxe Maitek daukena defensa horrek pixkoat aurkarit desesperatzea ekartzen dula batzutan, ez? Ez dakizo zuloan onbilatu, bolea horrekin asko estutzen do, airez ere sotamanoz sartzen da, orduan, ustez zuloa inai duzu ez, eta hor daukezo ez, 3 kuadroan zure gainen, orduan horrek batzutan aurrelariri pixkoak gehiago ajustatzea eragiten dio, eta horretan batzutan ongi ateratzen da, eta kasu honetan txapazpira joan zaio, ez? Eta nik uste hori Goiurik badakila oso gertu dauzkela bigorrik, zuloik ezin bilatu zabiela, eta aldiz gorrik oso sendo daude defentsa lanen, eta hori aprobetxatzen nahi dira, markagailu momentu honetan aurretik joateko. Eta Maiteren jokoaren beste tasun bat, bolea defentsarako ez ezik,
erasorako ere erabil dezakela eta batzuetan ez dela jakiten bolea zartarako erabiltzen ari den defentsarako edo erasorako eta hor pilota gainetik kendu nahi izan du Goiurik, baina txapazpira joan zaio azkenean, urdinak atxeden setera etortzea erabakita partida geratu dute. 10 eta 9 markagailua oraintxe adierazi die lau pilotariei epaileak atsedenaldiaren denbora bukatu dela eta gorriek lehengo berberarekin jarraitzea erabaki dute. Maitek la misma berbera esan baitu. Ahots goran, beraz, pilota aldaketarik ez, lehengo pilota berak jarraituko du egoten gantxan. Sakera, ere izarri eta botea eragin eta ezker pareta bilatu nahian. Laburrantxean, txokoan dejada, abiatu da irati, baina ez zinaltxa eta gainera altxatu balu ere bigarren botean jaso duenez, tantoa gorrien alde 11 eta 9 heldu bira Arrieta eta Mujika lanerdietara eta dejada zauxi izan da Azkoitikoak egin duen lehendabiziko tantoa. 11 eta 9 lanerdietara 20 minutu terdian iritsi dira. Partida ez da sobera luzea izaten ari, piloteatua eta higadura handia eragin dezakeena bai, tantoetako batzuk mugituak eta oso piloteatuak izaten ari baitira. Berriz ere sakera dator. Azkoitiarra, luze. Ongi bueltatu du. Irati Zabalak, lautik altxa, Naite Mujikak. Goiurik erritmo aldatu nahian Zabalera, Naita tantoa lortu du. Zabalera luze jota. Leitzarrak 10 eta 11 aukera Zabalean zegoela ikusi du eta zuloa bilatu zezik edarki aurkitu du Goiurik. Bai, bikaina izan da, Zabalen erki sartu du pilota, bien tartera bota du, eta hoxe lehen esaten ginuna, zulo hori bilatze hortan, hoengoan erki bilatu du, biek hortzeuzke, baina oso ongi botatako jokaldia izan da, eta zoragarria, Zabalen lortu tantoa. Zuloa bilatu ez ezik aurkitu ere egin behar izaten da, eta kasu honetan biak egin ditu, nola bilatu gala aurkitu, beste 15 bat jokoan. Zabalera Goiurik, ezkerrez, defentsarako altxa pilota hori, Arrieta, gero berriz ere Zabaleta gatzera. Maite gatzera etorri behar izan du eta pilota jaso azkenean. Berriz ere Zabalera, airez sartu da, sotamano sartu da. Arrieta ez dakinik, pilota hori ez dute zateken kanporantz joango, baina zalantzaren aurrean beti sartzea izaten da honena eta horixe egin du. Gipuzkoarrak, Maite sartuko da jokoan, irutazitik atzera. Airez berriz ere oso urrundik, irutik, Goiurik. Bildu, Arrietak, atzera Goiurik, airez Zabalera. Maitek, Zabalean dejada Goiurik bere burua lurrera botata jaso, Eneritzek eta gero bere burua lurrera botata ezin itzuli. Irati Zabalak 12. tanto egin dute. Arrietak eta Mujikak eta berriz ere Eneritzek dejadan zuloa, dejada egiteko zuloa badela ikusi duenean, hortxe bota du bi aurkariak iritsiko ez ziren tokira eta tantoa lortu du. Bai, Eneritz denak dakit defensan lan handi egiten du pilotari dela eta kontraerasoan bereziki abile dela, Guaine, pilota oso zaila zeuken eramateko, baina eraman bakarrik ez, Efektua sartu dio, beste kontraerasoko dejada bat indo eta tanto bikaine lortu, Eta sakea gaizto jarri. Arro erantzun. Zabaletak kantxa erdira moztu. Oraingoan Goiurik berak Txarri aurrena Arrietak moztu du eta beste mozketa batekin erantzun dio Arro Goiuri Zabaletak eta mozketa hori, Goiuriren azken mozketa hura erantzunik gabe geratu da. 11 eta 12 berriz ere tanto bakarrera jarri zaizkie urdinak gorriei. Goiurik moztuta egindako bigarren tantoa izan da urdinei 11. eman dien jokaldia. Sakera berriz ere, Leitzar gaztea. Txapelketako pilotaririk gazteena gogora dezagun, 14 urte besterik ez ditu. Baina honek eskuak eta osasuna lagun baditu behintzat. Hemendik urte batzuetara lan handia aukera izango duela iruditzen zait. Marka polida guztien ari da gaztea delarik eta nagusiagotan ere horrela jarraituko badu lan zaiak eman behar dizkie aurkariei. Goiuri Zabaletak 13 eta 11 mozten saiatu da Goiuri bera eta txapazpira joan zaio
6 pilota galdu ditu, guztietan saiatzen ari da pilota tantoa egiten, eta kasu honetan ez du asmatu, eta hor lokarria eskatu zaio, Eneritz Arrietari eta Ainhoa Andre Aldaregia lotzen ari zaio. Ez da lan zaila lokarriak lotzea, baina izerdiz eta takoak jantzita dituenarentzat lana beti izaten da. Apurtxo bat nekezago eta kanpotik etorri behar laguntza ematera. Andreak lokarriak lotu, eskerrak eman eta berriz ere bat hor. Tantoa jokoan jartzera. Eneritz Arrieta luze, bosteterditik bueltatu. Irati Zabalak. Luterditik Maitek. Eta gero atzera Goiurik, Maite berriz ere, Luterditik luze atzera. Zabala. Ezker paretaran zarrimatu nahian pilota. Maitek ere txokoan luze, atzera. Zabalak berak. Maitek altxa. Zabaletak arro moztu, txokoan luzesko dela zaio mozketa hori. Berriz ere jaitsi, txosta bilatu nahi, ez du lortu, bolea Zabalera Goiurik eta hau ere txapazpira joan zaio, zuloa bazegoen, aukera etzen inondik inora txarra, baina doitasuna ekutxe egin dio berriz ere Zabaletari 14 eta 11 galdutako 7. pilota hau Goiuri Zabaletarentzat galtzaile dabil, alere ale ederraskoak utzi ditu gaur hemen Etxebarrin eta bere joko oldarko hori plazaratzen jarraitu behar duela begitan zentzait. Beste tanto bat jokoan ies egindakoa nahi gabe moztu arrosko, baina azkenean dezente baztertu zaio pilota hori Arrietari eta ezin pilota hori berriz ere frontisean jarri ezin bueltatu, suertez egindako tanto hau Irati Zabalarentzat 12 eta 14 eta berriz ere badator sake ateratzera Leitzar gaztea, Goiuri Zabaleta, sakea luze. Hau ere ezker paretara arrimatuta 6 terditik eskua sartzeko ia tokirik gabe. Ezin altxa, Maitek 13 eta 14 sakean bikaina da Goiuri Zabaleta eta gaur horren erakusgarri. Jada badira sakez egin dituen tanto bi eta biak alabiak era berean bukatu ditu. Maiteri eskua sartzeko tokirik ere utzi gabe eta oso atzera jo da, bata 7 bestea 6 terdira, beste sake bat oraingoan laburragoa, aurkariak nahasten ari da sakearekin. Tarteka luze eta beste zerbaitetan motz ateratzen baitu, hori ere estrategiaren parte izango da noski. Maitek aukerako pilota, Zabalera da, dejada, iritsi egin da, bere burua lurrera botata Zabala, kantxaren Zabaladik txokora dejada, Eneritz Arrietak eta dejadaren bitartez tanto, baina nik uste hori ez zela bere helburua. Eskua jaso eta barkamena eskatu baitu. Azkoitiarrak 15 eta 13 hau ere, tanto nahasia izan daiera. Bai, azkenen biek dejada botatzen, Goiurik, botatzen du, baina kontra erasoan Eneritz osongi da, ez? Azkenen, zai da Eneritzerire aurren tantoa sartzean ikuste urdine pixko bat hortik atea barko lukeala, momentu honetan defensa lan hori osona da Gorrina, eta nik uste pilota pixkoa luzatuko balu eta zuloa egin, gero Goiurik aurren tarte eukiko lukela, ez? Baina hor motz-motzen Eneritzek osongi defenditzen do, oain ikusi den bezala, eta hor nagusi die momentu honetan Gorrik. Erasorako aukerak ederki irakurtzen ari da Eneritz Arrieta eta aukera eta zuloa ikusi orduko jokaldia bota eta askotan ari da asmatzen. Batez ere dejadarekin edo erasorako kontra dejadarekin. Eneritz Arrieta, Zabalera, dejada, arroa ez baina oso bihurria. Goiuri Zabaletak, moztu Maitek, aukerakoa, txokoan arrosko bertan da Goiuri. Luze, txokoan barrena, tantoa lortu du Leitzarrak, 14 eta 15. Azer nolako tantoa ikusi dugun, behin eta berriro saiatu da Zabaleta tantoa egiten eta azkenerako lortu du bere helburua, tantoa urdinen alde joan da.
Bai, nik uste atzelarik aurren hurbiltzen dienen gustatu jentzaioala, ez? Tanto bukatzea Maitek hor ezker antxoz txokoan utzi nahi izan do, etzaio nahiko harro utzi do bere buru esaldu do, eta gero, Goiurik osongi ez, ezkerretik ezkerrea luze ioz, tanto ona lortu do. Maitek abilazia hori badu, tanto Maiteko nahiaz gain jokaldiak amaitzeko, baina aurreko horretan bere burua saldu baizik ez du egin. Beste ekintza bat jokoan, Maite boleaz, defentsa lanean. Beste bolea bat, hau ere defentsarako, ustela izan da erabat, ez da frontisera iritsi eta gainera pilotaka da horren norabidea, erabat desbideratu da, lurrerantz joan baita zuzenean, frontisarekiko norabiderik hartu gabe. Maiteren galdutako 3. pilota, beste berdinketa bat markagailuan, 15 kasu honetan, sakera Goiuri Zabaleta, markagailuan 15, eta Leitzar Gaztea berriz ere sakera. Sakea luze, seitik Maitek ekarri, aukerakoa Goiurik, arroxea marmoztu, iritsi eginda. Eneriz, baina ez du behar bezala gozatu, atzera Maitek. Zabalak ere atzera. Maitek jaso, Zabaletak aukerako pilota du. Kantxaren erdi aldera, Maitek ibili egin behar. Ongi moldatu da Eulatearra. Atzera, Arrietak, Maitek ireki, jaitsi. Goiuri Zabaletak eta bere burua lurrera botata ezin altxa. Eneritz Arrietak moztuta Goiurik amaitu duen 3. tantoa izan da hauxe berriz ere Urdinak, Zabaleta eta Zabala dira aurretik, 16 eta 15 markagailuan, eta bere burua lurrera bota duen hartan min hartzeko arriskua izan du Eneritz Arrietak, baina Irribarretxu altxa denerako mina baldin badu ez du igarriko Azkoitiarrak. Berriz ere sakera Goiuri botea pilotari eragin eta atera du sakea, labur geratu zaio Maiteri. Azken unean txostegin baitio pilotak, atzera Goiurik eta Gibelka etorri behar atzera. Maitek airez Goiurik, txokoan arroxamar, hor ere jokaldia egiten saiatu da Eneritz txokoan, eta ikusi diogun aurpegi eragatik esango nuke horixe zuela jokaldia egiteko helburu garbia zuela, baina azkenean txapazpira joan zaio 17 eta 15 bi tantoren aldea. Urdinen alde, Urdinen mesedetan, eta sakera Goiuri Zabaleta. Lasterkaldi txikian pilotari pumpa eragin eta atera du sakea. Seira eskua sartzeko aukera eta tokia izan du. Maitek zabaldu indarrean, zabaldu ere Goiurik. Eneritzek altxa. Maitek aukerakoa. Ormabikoa, legezarrean, iritsi Goiurik eta bildu. Txokoan dejada Eneritzek zabaldu. Zabalak jaso Maitek. Zabalerantz korrika joan behar izan eta gero Zabaletik entregatutako pilota hori ederki moztu du txoko alderantz. Goiuri Zabaletak 18 eta 15 moztuta Goiurik amaitutako 4. tantoa, zenbaki politak uzten ari da Leitzarra gaurkoan. Bai, nik uste gorrik sartu dituela pixkoa partidun, ez? Oso ongi aizien nik uste hor pixkoa konfiantza hartu duela, eta, gehiegiari esanatuta hor jokaldi desente inda horren, bereik sartu dituela Urdine partidun, oso ongi aizien, oso serio, baina utxegiteek hemen, garesti hor daintzen dira, ez? Urdine gaina arrisko handi duen bikotea da, batez ere Goiurikin, eta konturatzeako eta beraiek uste dueneako 3 tanto aurretik 22 gutxi falta den hontan, eta neko arriskutsu jarri zaioala Gorriri momentu hontan, ez? Eta tanto hau ere piloteatua eta eroa izan da, batera zein bestera 4 pilotariek ibili beharra izan baitute askotan. Urdinen dinamika ona eten nahian aurkira, atxeden setera egin da. Berriz ere jokorako gertu dira 4 pilotariak, Maiteren eskuan da pilota, pasa dio Maitek Goiuriri, eta bator Leitzarra sake ateratzera, korrika txikian abiatuta. Atera du sakea, Leitzarrak
Txostegi, baina ongi jaso. Maite sake hori, Oiurik moztu. Maite Kaltxa, Zabalak aukerako pilota izan dezake, zer nahi egiteko. Atzera pilota jotzea erabakitu, baina eskuan ez du behar bezala sartu. Gero, persoa luzatut egin duen keinuaren gatik, atzera. Horrengoan luzeago, baina pilota eskuan behar bezala sartu ezin da. Eta gozaka izan zean da, Lizartzarra. Maite aukerako atzera. Oiurik ezin sartu eta iratik sartu beharko du. Hau ere, sartu ezin da, gainera bilago egin du. Iratik, leku zaldatuta, Oiuri eta Irati orain. Bolea, gozatu gabea. Eneritzek txokoan dejada. Oiurik toki berera dejada. Eneritzek eta gero hor Maitek pilota altxatu. Pilota Maiteri, pilota altxatzea bakarrik gutxi iruditu zaio eta jokaldiaren bila joan da, baina ez du behar bezala doitu jokaldi hori, ez du osmatu. Jokaldiarekin 19 egin dute. Urdinek 19 eta 15, lau tantoren aldea markagailuan, jokoan pare-parean ibiliagatik ere, markagailuan ageri den aldetxo hau, erabaki horra gerta daiteke partidaren amaiera aldera, sakea luze-luze, Goiuri Zabaletak, bueltatu, Ruiz Larrametik, jokoan luze, Zabaletak, keinuna, Goiurik, kantxa erdina moztu baina behar bezala, eskuan sartu gabe edo gozatu gabe. Zabalak, oraingoan jaso, karga bazera manpiota horrek eta zaiazten eramatea, baina ongi moldatu Irati. Atzera luze-luze, Laura, Eneritzek, arro baina barruan, Zabalaren pilotaka da, Maitek jaitsi. Zabalak altxa, Maitek berriz ere aukerakoa, atzera eta Zabal alderantz, atzeraka. Goiurik etorri behar izan du azkenerako. Eneritzek zabaldu, baina kanpora alde egin dio pilotaka da horrek. Azkoitiarrari 20 eta 15 eta markagailuan Zabaleta eta Zabala, Arrietari eta Mujikari joaten ari zaizkie. Bai, nik uste baina Irati meritu ere bai ez, hemen lan bikain egin du defensan, ongi moitu dioa kasu honetan Gorrik, Zabala asko bilatuz. Eta, bueno, nik uste bere meritu izan dela tantoa aurrea ateatzea, baina hoxe, Gorrik nik uste guain gehiago dira barkatzen, opari gehiago egiten eta opari egiten, bueno, hoi garren tantoare lortu du urdinek eta guain zaila izanen da garaipenek iesitea. Eskua behar bezala sartzeko lekurik gabe jaso sake hori. Maita Mujikak txokoan dejada, baita Goiurik ere horrengoan atzera Maitek eta gero aire ez ezin bueltatu. Irati Zabalak atzean Maitek egindako tantoa, atzean egindako lehendabizikoa. Moztuta beste bat ere badu eta hautsi izan da. Atzean Eulatear pilotari veteranoak egin duen lehendabiziko tantoa 16 eta 20. Sakea ateratzera dator. Eneritz Arrieta Azkoitiarra. Pilotari botea eragin eta erdi-erdiko sakea. Lautarditik gozatu gabea. Zabalaren errefera, ezker paretara bildu gure izan du hor. Arrietak baina Zabalak jaso. Atzera berriz ere Arrietak gorputzera etorri zaiona. Altxa eta berdean jarri. Zabalak eta gero txokoan oso dejada polita egin du, oso ñako polita. Atera zaio hori. Azkoitiarrari Eneritz Arrietari dejada egindako laugarrena oso tanto polita ikusten ari da Eneritz eta zuloa non den irakurtzen ederki ari da jakiten. Bai, tanto bikaina baina batez ere pixkoak geixo luzatu dolako kantxa eman indio pilotai, hemen Irati jarri doa 5 kuadroan errestatzen eta gero aukerako pilota etorri zaio bueltan da oso ongi, ez dejada eder batekin tanto polite. Hoxe, mazazpita hogei, emozioa badauke partiduk, oso ongi dira esango nuke lau pilotarik, tanto oso politek ikusten eiga bai erasoan bai defentsan, eta bueno, aldetxoa badue urdinek, gutxu beharko dagoen sakekin Eneritzek asmatzen dut, da sake bueltan aukera dauken, ez, geixo hurbiltzeko. Eta Irati egiten ari den gorputz keinuek erakusten digute ez da bilela gozatzen ari, gozakeitz ari dela eskuan pilota behar bezala sartu ezinik edo, eta hori beharrako izan daiteke. Oraingoan Gorriak Iratiren eskuaren bila joan daitezkelako eta gozatu ezin da edo gozatzeko zailtasunarekin ari dela ikusirik, behar bada hori
22 heltzeko gako izan daiteke Urdinentzat. Sakeari ongi erantzun dio, iratik horrengoan ez du gaizki erantzun izanaren keinurik egin. Maitek aukerako pilota izan zezakeen, baina azkenean ezker paretarantz bildu da pilota hori eta ez du behar bezala ekartzeko modurik izan. Atzera horrengoan Maitek, ezker paretarantz gaiztoa zen, Altxa, goiko bosarre aprobetxatu eta gero, iratik goiurik atzera gatorri behar izan du baina bildu. Maitek aukerako pilota atzera, goiuri sartuko da jokoan iratik laguntzearen, luze, txokoan barrena, Leitzarrak, Maitek Altxa, goiurik atzera, aidez Maite, gainean da pilota hori, zabaldu goiurik, moztu, txokorantz gaizto xamar, Arrietak, Maitek aukerako pilota izan dezake, moztu, luze xamar, irutarditik, atzera zabalak, Maitek lautik zabalera dejada, arro xamar, jaso, zabaletak, txokora dejada, Arrietak, zirrizta ona, kantxaren erdigaldera, Zabaletak eta horri esker, zirrizta horrexeri esker lortu dute. Urdinek euren 21 izan den kintzea, 21 eta 17 tanto bakarrera dute garaipena, goiurik eta iratik jera. Bai, berriz tanto goitue polite ikusteko, baina nik uste goiurik baberan gaizun terrenora eraman diola pixkoak horrik, ez? Horren, jokalditan nik uste berak nagusi dela, ez? Horren berak nagusitzen dela, eta Maiten nik uste nahi baino gehiago sartzen nahi dela bere sare hortan, eta pixkoa pilota luzatu beharko lukela sare hortatik ateratzeko, ez? Amaraunean preso ditu, aurkaria goiuri zabaletak, txokoan, erremate, doia eta oso polita. Goiurik partidari amaiera egiteko, 22 eta 17, txokoan egindako erremate horri esker, eman dio amaiera partidari. Goiuri zabaletak 22 eta 17koa izan da azken emaitza. Etxebarriko bigarren partida honetan txokoan egindako azken tanto honi esker garaipena urdinena izan da. 51 minutu eta 17 segundoko iraupena izan du partidak, garaipena eta txapelketako lehen puntua. Goiuri zabaletarenzat eta irati Zabalarentzat elkarrizketetara koseta atondu dute dagoeneko eta badatozkigu. Geure galderak erantzutera badatozkigu, etorri zaizkigu jada goiuri eta irati. 22 eta 17 nesak partida zoroa izan da, une askotan batera eta bestera laurek ibili behar izan duzue korrika eta pilota eramateko lanarekin. Eta alere, erotasunaren barruan, zuek irabazi duzu partida, zorionak nesak. Eskerrik asko. Bai, partido izan da oso gorra izan da. Egia dago nire aldetik bintzat ez gara oso ondo hasi, kosten zaigu partidu sartzea, baina bukaeran pixka sartu da horrela eta azkenean puntu lortu dugu. Oraindik atxanka, arnafari bulta eman ezin egirate. Bai, esan da, gauretan fisikoa julitxo baita eta ebentxe. Fisikoa zain partida gogorra izan denez, ulargarria ere bada. Irati, une askotan, pilota behar bezala gozatu ezinik edo esuan behar bezala sartu ezinik ikusi zaitugu. Partidaren une askotan gertatu zaizu hori, azkenean asentatu zara eta pilota gozatzea lortu duzu, baina zer pasa zaizu partida guztian zehar? Esan duten bezala, frontoen jartzea, o bintzat ezin sartu gero naiz, eta, claro, ez bazautu jartzen pelota gozatzea zaila, eta hortxe ibilinez. Moztuta tanto bidotore egin duzu, suertez beste bat ere bai, 3 pilota goldutako, baina pilota gozatu gabe frontixera eraman da ere, lan polita egin duzu, Irati. Bai, ustea da beste pelota zola ematea, eta azkenen lortu dugu, eta listo. Eta goiuri hori bezala, sakez min egiten saiatu zara, eta lortu egin duzu zure helburua, tanto bi egin dituzu sakez, baina Maite askotan desoso sentiarazi duzu, kantxan. Eta, azkenen buru atxatu pixkoa txipealatu eta alortu eta
Zuloa bilatu duzu bakoitzean, asmatzen ibili zara, moztuta lau, eta dejada zaitez eta atzera jota beste bat, zuloak bilatzen ederki dakizu eta gaur askotan topatu duzu, Paulotxa. Bueno, hala izan da, baina kostatare bai, nik uste partidu oso nahi duela, bai Enertzek eta bai Maitek, eta esan partidu gorra izan da. Saiatu gure ematen, baina nik uste ez dut egin gure eguneko partidue, baina txapelketa oso luzea da eta iritsiko beste partidue. Eneritz kontradejadarekin saiatu da mina egiten da tantoa lortzen eta lau lortu ditu, askotan jokoz kanpo harrapatu zaituzte, baina garaipena zuek lortu duzu azkenean irati. Oia, bai, guztua, lehen bezala, guztua irabazita, eta, bueno, espero hemendik aurrera hola irabaztea, eta, a ber. Eta hemendik aurrera lanak izango dituzue, ez zidan murrengo partida Sopuertan, Maili Barrokalen eta Naro Agirreren aurka. Bai, hile partidu gara izango da. Naroa bakiu, nik uste postura hozik ia manejatzen jola, eta Maili aurrera bai oso finibili da azken aldiontan, eta partidue gorra izango gara ikusi da. Eta ber, gaur baino txukuntxo ibildezaken. Edarki bansak, gozatu garaipenaz, dosidera arte. Eta garaipenik lortzerik izan ez duten beste bi pilotariak Eneritz Arrieta eta Maite Mujika ere onantz ekarri behar ditugu, etorri zaizkigu Eneritz Maite. Lanak izan dituzue, tanto gogor eta piloteatu asko jokatu dituzue, baina azkenean garaipenik gabe bueltatu behar etxera. Ipenia, azkenin, hortxe aukidu, irabazteko aukeria, eta geu galdu dugu, bueno, ez dakit. Baina, bueno, ala nahi dugu, ala egin guztua naiz, lehenko partidu beti zira zaino, eta, bueno, aldotatik nahi guztu. 27 partida ez da bereziki luzea izan, baina ero eta oraindik arnasari buelta behar bezala eman ezin ikusten zaitu Eneritz. Barakin horre goi horikin aurre lorren botak egin behar dugula, behar egia apsiat, eta bakien horrela izango zala, baina, bueno, bai, ondo. Zuloak aurkitu guran ibili zarete bai Goiuri eta baita zuzeu ere, eta zuk kontradejadarekin edo erasorako dejadarekin bilatu duzu eta aurkitu duzu Paulotxa, lau tanto egin dituzu, suertez beste bi ere bai, eta txokoan beste bat ere bai, baina azkenean partida irabazteko beste ez dire izan. Azkenik presaka ez duzia, baina nahiz sartu eta bukau da presaka, eta azkenik nani zehiu herrin presa horre iztu da dutzen dagoen, horre pentsako. Maite, zure jokoan ohikoa den moduan atzera jo eta lana eman eta eman aurkariei aritu zara, lana ematen denbora guztian zehar, erasorako bolea ere behin erabili duzu, baina lanean oinarrituta ere ezin punturik lortu, ezin garaipenik eskuratu. Sí, pues nosotros hemos hecho nuestro trabajo, hemos intentado, igual pues, un poquito lo que ha dicho Eneritz, en algún momento pues, nos hemos metido en el juego de ellas cuando teníamos que haber seguido el nuestro, y bueno, nos gusta la salsa también, el revolver adelante, y lo hemos intentado, yo creo que ha sido un partido también bonito, y aprender para el siguiente. Galdutako dezente izan dituzu, ez da ohikoa zu behin beste galtzea, baina lau pilota utzi dituzu eraman gabe edo txapaztira joanak, hori ez da ohikoa zurean. Bueno, sí, en el resto he estado un poco más fallona, pero bueno, es como es el primer partido, hay que ponerse también, quieres o no esa tensión y cómo vas a salir, y pues bueno, a cosas para mejorar, si hacemos todo bien desde el principio, pues no va a poder ser, así que hay que tener el margen. Bikotegi sale ere ederki funtzionatu duzu eta ondo uztartu zarete. Bai, askotan joko du batea, eta nik uste beti oso guztua bitzea, ondo entenditzea kantxan, kantxatik kanpo ere bai, así que ondo. Eta jada gaurkoan garaipenik lortu ez da duzu ere horrengo partida pentsatzen hasiko zarete, ezta? Bai, ostiri joko berdeu, Andrea eta Olatzen kontra, bikote zendu da, batek asko mangoxo, bestik izun defentzi dauke, baina, bueno, galden nahi dut, eta aberraz berte dute, hoi eukiten. Eta gainera, Sopuertakoa uste dut, behin ere jokatu gabeko pilotaleko dela zuentzat, ezta? Así es, primera vez que vamos a estar allá y bueno, también con ganas, a ver cómo nos amoldamos a aquel frontón y deseando pues, bueno, hacer un buen partido y que la gente disfrute y que se animen todos a Sopuerta para ir a vernos. Bazar gertatzen bariko partida hartan, eskerrik asko. Eskerrik asko. Hauexek beraz, partida honetan jokatu duten lau protagonisten hitzak eta Maitek eta Eneritzek aipatu dute, ostiralean hurrengo jaialdia Sopuertako Merkadillo auzoko pilotalekuan jokatuko dela. Eta hementxe ditut, partida jaialdi hartan izango diren bi partidak eta emanaldia urtu aurretik
gogorarazi nahiko nizkizueke, batetik Goiuri Zabaletak eta Irati Zabalak Maili Barrokal eta Naro Agirre izango dituzte aurkari lehendabiziko partidan, eta bigarrena ere maila nagusikoa izango da, eta bertan oraintxe elkarrizketatu berri ditugun Eneritz Arrietak eta Maite Mujikak, Andre Aldaregia eta Olatz Ruiz Larramendi izango dituzte. Kontrario, arratsaldeko 7:00 hasiko da jaialdi hori, eta gu 7:00 inguruan hortxe izango gara Zintzo Demonio Sopuertako kiroldegiko pilotaleku horretan. Besterik ez, plazer baduzue, ostiral arratsaldera arte izan ondo, arratsaldeon Etxebarritik.